orain gutxi jakin nuen nire burua ere pixka definitzen jenteak galdetzen zidanean, ez? Nongoa zara, eta bueno. Eta ikasi nuen esaten emakume bizkaitarra naiz, baina antzerkigile donostiarra. Duela 31 urte etorri nintzen Donostira, antzerkira. Garai hartan Eusko Jaurlaritza paseukan antzerki zerbitzu eskola bat, 4 urtekoa uste dut zela, eta hasi nintzen aktore modura, eta handik azkeneko kurtsokook erabaki genunik antzerki taldea sortzea. Eta garai hartan hasi ginean, 9 ginen, gutxira geratu ginen 7, eta hainbat urtetan jarraitu genuen, eta gero ja 5 izan ginen urte askotan. Eta azkenekoak nerekin bidai honetan ibili zirenak, Miren Gojenola hemen eszenatokian daukazuena Begoña modura, eta Mikel Azkurain. Eskerrak, eba ezen bat ere tuntuna. Ze paradisu klase da, zagarra debekatzen duena. Momentu honetan buru belarri ari naiz ikateatroarekin, baina ez bakarrik nire ekoizpen propioak egiten, baizik eta asko egiten ditut, kanpoko enkarguak, eventoak, eta aldi berean, azkeneko 3 urtetan egon naiz lotuta ere Dibuliton estudioarekin, Teresa eta Galtzagorri filmaz, animazioko filma, zuzentzeko aukera izan dut, eta, harrotasunez esaten dut ere, zen ni neukenekien, baina kanpotik batek izan zian, zu konturatu zara, lehendabiziko emakumea izan zarala estatu mailan animazioko filme bat zuzendu duena, 3 den, digo, ostra, enekien, eta ikaragarrizko poza eman zidan, jakitea, erronka bat egin duzula, ez? Eta momentu honetan, beraiekin ari naiz, gerora 2. filma izango da, zuzenduko dudana, momentu honetan beste gidoilari batekin, gidoi hori idazten ari naiz. Eta, hola, eta bitartean ama naiz, eta, bizitza normala dara ere, ez? Mundu guztia daukan bizitza horretan. Egia da askotan, estresetik gestionatu behar dudala dena, baina pentsatzen dut ez naizela ni bakarrik, eta gizarte honek ere badaukaz horretan zer ikusia ez denetara iritsi nahi hori, eta batez ere, nik izugarrizko sortea daukat ere egiten dudala nahi dudan hori. Pena da egin behar izatea korrikaz, horrek batzutan ez dizu usten disfrutatzen egiten duzun hortaz, baina sorte duna naizela badakit. Ni hiltzen ikustera, hortara etorri altzara. Segiten duzuzuk hemen? Ikuskizun honen ideia sortu zitzaidan baduela 4 urte edo lehenagotik, betidanik izan du gustoko Lorcaren Bernarda Albaren etxea, eta askotan neukan ere mesanotxean, hortxe, irakurtzeko tarteka, begiratzeko, pentsatzeko, eta lako batean sentitu nuen beharra, ideia horretatik edo tira egiteko, eta, aspaldi urte hauetan ohiko dudan Arantxa Iturberekin hitz egin nuen, kafetxo baten inguruan, mahai baten inguruan, eta asmo hortaz, nahi nuela egin, eta berak esan zian, eta zergatik ez geure historia propio egin, azken batean hemen Euskal Herrian egun nahi ala ez, duela hainbat urte, ez hainbeste urte, eta oraindik ere imaginatzen dut, nahiko Bernarda izan ditugu inguruan, ez? Batez ere behar bada gehiago baserri inguruan, herri txikitan, eta hitz horiek animatuta esan nun, zergatik ez, azken bat ni ere baserriko umea naiz, eta ez hitzaidan horren arrotza egiten gaia, umetan ezagutu nuelako giro hori ere inguruan,
Eta orduan hartu genuen Bernarda hori abiapuntu modura guk geure Bernarda egiteko. Alaxe izendatu zuten berrian, geure Bernarda Euskalduna, obra ikusi zutenean. Halako emakume batek hiltzeko lotxarik ez du. Hala bai. Gisa horretakoa izan naiz. Bai, nire pertsonajia da Arrate. Arrate da alaba txikiena, Bernardaren alaba txikiena. Berarekin etxean gelditzen dana, berarekin bizitzen. Bere aizpa nagusia momentu batean alde egiten du, eta bera bakarrik gelditzen da amarekin bizitzen, ez da? Eta obeditzen, amari kasu egiten, beti kasu egiten, pentsatzen du amaren maitasuna lortu behar duela. Eta momentu beten, justo, ama hiltzen danean, bera hasten da apurtxoa libre izaten. Eta momentu horretan, 25 urte pasatu dira, bere aizpa nagusia ikusi barik, eta alkartu egingo dira. Hainbeste denbora eta gero, alkartzen dira. Torduan, topaketa hori da antzeslanaren lehenengo momentua. Nik argi daukat, ni teatrera naiz. Antzerkiak sortu nau eta antzerkiti sortu naiz. Eta horrek eman dit ikaragarrizko bagajea, beste arloak eukitzeko eta beste horietan ere gustora sentitzeko, ez? Baina beti behar dut irudiekin lan egiten dut eta eszenatokian irudikatzen ditut nire historiak. Horrek ez du esan nahi, ez dudanik gogoko zineman filme bat egitea edo gidoi bat edo baina benetan ni neu sentitu naizena eta izan da behar bada erosoen mugitu naizena antzerkiak zuzentzen behar bada, ez? Hor urte asko eman ditut neuk eszenatokira igo gabe, ama izan nintzenean lehenengoko aldiz erabaki nuen hori pixka bat baneukalauko aukera zuzentzeko, torun pixka bat baztertzea, eta azkeneko 4 urtetan edo berriro igo naiz eszenatokira eta gustu handiz gainera. Asko oso ondo etorri zait kanpoan egote horrek, bi aldeetan egoteak asko ikasten duzu batetik eta bestetik, bakizu zer dagoen pentsatzen aktore hori momentu horretan, zezu zeu aktore ere bazera, eta zuzentzen zaudenean, barruan dagoenean orain badakit pixka bat distantzia hartzen eta begiak itxi eta ikusten, ni neu ere hor barru horretan, eta batzutan, azken aldian tokatu zait, ez zen asmoa adibidez Kuaderno Zureni aktore egotea, baina suertatu zen geneukan aktoreak utzi egin behar izan zuela, eta orduan sartu behar izan nuen, ez? ¿Qué ha pasado? ¿Cuántos rehenes? Confirmados 35 trabajadores, 11 guardias de seguridad y 17 chavales del colegio británico. Quiero helicópteros volando todo el día encima de su cabeza. Nada de comida, agua o cualquier otro tipo de petición. ¿Está claro? Vamos a ser los puñeteros héroes de toda esta gente. Pero mucho cuidado, como haya una sola víctima, dejaremos de ser unos Robin Hoods para convertirnos simplemente en unos hijos de puta. 30 segundos. 10 segundos. La Casa de Papel egiten da, telebista da, baina gehienez kamara bigaz egiten da. Orduan, zinean moduan egiten da lan. Orduan da nekosoa da prozesua, gogortsua, gainera da oso tensoa, rodaje gertatzen dana da, atrako bat, negoziatzaile batzuek, tiroak, ez dakiz zer, eta gero emozioak ibilten dira, eta orduan oso tensoa, ordu pilo bat, eta gogorra, baina oso interesgarria, ikasten nabil pilo bat. Telebista da, baina ez da, adibidez Goenkale egiten genuenean, 4-5 kamarekin egiten gendun. Eta orduan, egiten zen behin edo birritan, ez bazen nuen hankasartzen,
da, grabatuta gelditzen zen. Baina hemen esamen da, pum, ipini, gero tiro aldatu, berriro, gero zure laburrak, berriro, gero bestierenak, berriro, gero detaileak, gero ez dakize, grua, ez dakize, doli, mundu bat. Baina, bueno, gero ikusten zuen maitza eta jo, nik uste nahiko ondo dauela, seria maju dauela. Ni asko disfrutatzen ari naiz obra honekin, eta uste dut Itziar eta Miren ere bai, oso famili bat, oso batuta gaude, eta aukera daukasunean hainbeste aldiz egiteko obra, eta gaina jarraian hori luju bata, ze ja ez duzu pentsatu behar, zeu zara hor, personajeak hitz egiten du hor, ez duzu aktore modura pentsatu behar, ostra orain hau esan behar dut, ia naizen urduri jartzen, ia ondo, ez, ja, atera egiten zaizu, ez? Eta bueno, ona izan da ere bai, obrak ahoz-aho asko funtzionatu du, orduan ikusleen aldetik oso media onak izan ditugu, batzutan ere sarrera agortu egin dira, eta bueno, pues hau, Amaia bai da guretzako adibidez erronka bat, ez, Irun jakinda dala gehiago erdal herri bat, olakoetan hemen euskeraz egitea eta hori zailago izaten da, baina gero emaitza jendearena obrakin ikustea jenteak nola ulertu duen, nola sartzen dan, eta oso rustikoa da obra. Obrak ez dauka, bakarrik, uste dut, kasu honetan, ez dire eszenografia handiak, ez da historia eta 3 emakume aktore eszenatokian. Eta horrekin eusteko nahikoa da. Eta hori ikusi egin dugu, ez? Zegin behar izan dugu obra ere oso espazio ez teknikoki ez horren prestatuak, eta berdin funtzionatu izan du, antzerkia dalako, oso puroa, modu oso basatian.